Atzo ospatu zen Bilbok itsasadarrean Gipuzkoako Emakumeen laugarren estropada. Deustu Arraun elkarteak antolatuta. Estropada erlojupean izan zen, eta ligako 9 traineruek parte hartu zuten. 7 Gipuzkoatik, beste bat Kantabriatik eta Bizkaiko ordezkaria. Bilboko bandera San Juanera joan zen, 10:35 eta 3:35 denborarekin. Bigarren tokian, Ibai kaldu zen, 3:12 diferentziarekin. Deustuk, 5. tokian bukatu zuen, 28:00 diferentziarekin. Atzoko estropadaren ondoren, San Juan daukagu sailkapen nagusiaren lehenengo postuan. Ibaikarekin berdinduta 33 punturekin. Hau, San Juan!